Ongi etorri, bienvenidas y bienvenidos. Ongi etorri berriro ere, ongi etorri berriro ere bigarren egun honetara. Open Innovation Showcase honen bigarren egunera. Hala, Jack Vincent naiz, eta talde handi honetako kide bat naiz. Gaur, programa zoragarria daukagu zuentzat. Atzo, bi bloke izan genituen eta gaur beste bi izango ditugu. Hirugarren blokea honen ingurukoa da fabrikazio gehigarria, robotika, zibersegurtasuna, teknologia garbiak, hiri adimentsuak, material berriak eta birziklatuak. Nik orea izan nuen eta nire kidearekin batera startupekin lan egin nuen azkenengo sei hilabetetan eta pitz hauek ikusi ditut eta uste dut ikaragarriak izango direla zuentzat, baina horiekin hasi aurretik beste arrakasta kasu bat partekatuko dugu. Kasu honetan BTI eta Adifafekin egindako ikusteken pitz bat edo arrakasta kasu bat ikusiko dugu. Aurrera mesedez. José Ramón Rivero, technical manager. José Ramón Rivero naiz, zuzendari teknikaria eta BTI-an diseinatzen eta produzitzen ditugu produktuak PRGF teknikarako medikuntzaren eremuan. Hala, arazo bat daukagu. Hala, produkzioan zehar partikulak askatzen ditugu piezak mugitzen direlako. Horregatik, arazo hori gainditzeko, erabili dugu teknologia berri bat. Hala, moldeado por injekzion deitzen da, eta Adifab startuparekin egin dugu. Hala, teknologia honen mugak arakatzeko, teknologia desberdinak erabiltzen ari gara ikustekekin. Hala, injekzio bidezko moldeatua erabaki genuen erabiltzea. Hala, moldeo hau berezia da freeform injekzioa duelako eta aukera ematen dute azken piezak hobetzeko. Beste alderdi bat hartu behar da kontuan. Mugak ditugu tolerantzikin eta horiek ikusten ditugu 3D imprimaketan. Hala, freeform injekzio bidezko moldeaketa 3D impresioa da funtzean eta gainera DLP prozesuak baditu tamaina mugak eta guk normalean lan egiten dugu parte zehatz batzuekin eta horietan moldeak nahiko txikiak izaten dira. Hala, eskaneo bidezko prozesatze teknologia hau oinarrituta dago teknologia honetan. Gailu bat da eta 3D-en eskaneatzen du eta proiektatutako lu argi patroiak erabiltzen ditu. Eta bideoan ikus daiteken bezala, prozesua bukatzen da eskanerrak piezaren argazki bat ateratzen duenean. Hala, kolore teknika bat da eta hori gertatzen da mapeatze teknika bat erabiliz. Hori guztia desbideratzeak identifikatzeko. Teknika honek oso azkar identifikatzen ditu identifikatu beharrekoak. Eta hemen ikusten dugu konparazio bat kaden diseinatutako piezaren artean eta eskaneatutako piezaren artean. Hala, oso emaitza onak izan ditugu prototipo etapan. Eta orain hori eskalatu behar dugu serien produzitzeko. Beraz, startupekin izandako esperientzia oso interesgarria izan da eta horiekin jarraitzeko irrikan gaude. Hala, guztiak animatzen zaituztegu bain programarekin bat egitera. Real solutions, real. Konponbide errealak, benetakoak, hori egiten dugu Bind 4.0 Open Innovation Showcase honetan. Online konektatu alzarete eta euskara, gaztelania edo ingelesa aukera ditzakezue. Aldibereko interpretazioa dugulako denbora errealean. Orain bai, pitzekin hasiko gara bigarren egun honetan. Online gurekin daude iru R3D Technology Materials startupa, Francisco Ferrovialeko bazkide korporatiboarekin. Josu, nahi duzunean, zurea da hitza. 3R3D Technology Materials
Gure startupean uste dugu fabrikazio gehigarria funtsezkoa dela 4.0 industrian. Besteak beste, gai delako eredu digital batetik objektu bat sortzeko, gainera eko jasangarria da. Zergatik, beharrezko materiala soilik erabiltzen delako, eta beste teknologia batzuek hondakinak sortzen dituzte. Gure startupean garatzen eta produzitzen ditugu material desberdinak, peletak eta beste elementu batzuk iruden inprimatzeko. Hala, jatorri vegetaleko birziklatutako materialak eta bestelako elementu batzuk erabiltzen ditugu eta gainera irude inprimaketa zerbitzua eskaintzen dugu eta inprimagailu bereziak produzitzen eta eskaintzen dizkiegu gure bezeroei. Hala, bilera desberdinak izan genituen eta gure gaitasunak erakutsi genizkion Ferrobiali eta bere premiak hauek ziren. Hala, hondakin plastikoak prozesatu nahi zituzten eta gainera inprimagailu erraldoia egin nahi zuten material horiek kudeatzeko. Hala, Ferrobialeko premiak ikusi ostean jarduera desberdinak egin ditugu, probetak egin ditugu peletekin zuzenean, inprimagailu erraldoi bat egin du peletentzat, eta estandarra den inprimagailu bat sortu dugu, fabrikatu dugu, filamentuak egin dugu petekin, kontsumo honen osteko plastikoarekin, eta piezak sortu ditugu sortutako filamentu horiek erabiliz. Azkenik, Ferrobialek peleten 3D inprimagailua erosi zuen material desberdinekin lan egiteko. Horrez gain, linean prestakuntza jardunaldi bat eginda, eta gustatuko litzaidake azkenik Bain 4.0ko kidei eskerrak ematea. Aukera eman digutelako fabrikazio aditiboan sakontzeko eta horren inguruko ezagutza helarazteko. Mila esker zuen arretagatik eta orain hitza emango diot Ferrobialeko nire kideari, aurrera nahi duzunean. Buenos días, gracias. Egunon. Francisco Luke naiz eta berrikuntza proiektuen kudeatzailea naiz Ferrobialen. Hala, Bain 4.0ren edizio honetan gure erronka zen ikustea nola lehengora genitzakeen hondakinak eta materialak eta nola erabil genitzakeen. Hala, horrela sortu zen gure harremana. Eta gure instalazioak inauguratu ditugu berriki. Startupa espezialista da 3D inprimaketako material birziklatuetan eta esan bezala ideia hori zen inprimaketa hori erabiltzea materialak berrerabiltzeko. Horretarako ziurgabetasunei aurre egin behar izan genien zeintzuk ziren materialik onenak, zein izango zen prozesurik eraginkorrena, zeintzuk ziren materialaren ezaugarririk onenak eta benetan egokiak izango ote ziren objektu batzuk egiteko. Lehengoratutako materialen ehunekoa, hala, jatorrizko materiala beste batzuekin hasteko premia aztertzea, eta bar luze bat. Hala, hilabete batzuk eman ditugu elkarlanean startuparekin, eta froga desberdinak egin ditugu eta aurrera egin dugu. Hobeto ezagutzen dugu prozesua, eta emaitzak eta prozesua nahiko positiboak dira. Gainera, startuparekin izandako elkarlana oso ona izan da. Proiektuak bizirik dira honeta gure helburua da lan egiten jarraitzea, emaitzak tamainan eskalatzeko eta erabilera kasu desberdinetara helarazteko, altzariak egiteko, besterako pieza batzuk produzitzeko eta bar luze bat. Mila esker. Eskerrik asko, Jose, Francisco. Eskerrik asko bioi, eskerrik asko Josu eta Francisco. Mila esker. Second pitch of the day.
Gaurko bigarren pitxa daukagu bideo bidez. Mikel dago, Simumatic startupekoa eta bere bazkide korporatiboa Patz da. Mikel, nahi duzunean, zurea da hitza. Hiya, and thank you everyone on the Bind. Kaixo Jak eta eskerrik asko guztioi Bind kidei, eskerrik asko. Ala, Peterren inguruan hitz egingo dut. Peterrek guretzat lan egiten du eta automatizatutako konponbideak eman nahi dizkigu industriarentzat. Diseinu arazoak dituzte, akatsak egiten dituzte eta horregatik proiektuak berandu ematen dituzte eta horregatik bezeroak ez daude pozik eta kostu gehigarriak daude. Ala, jakin badakigu 4.0 industriak errekerimendu gehiago jartzen dizkiela, jasangarriagoak izan behar dira, eraginkorragoak eta horregatik Simumatic bat dator 4.0 industriaren erronkarekin eta plataforma bat garatu dugu. Horretan, Digital Twins gara ditzaketek gure bezeroek industriaren txat eta eskuntzaren txat, baina zer esan nahi du. Peterren kasuan, konponbide digitalak eraiki ditzakete eta horiek baliozko ditzakete lehenengo faseetan benetako konponbidea eraiki aurretik eta horrela aukera daukagu frogatzeko eta katza guztiak murrizteko. Gainera aukera dago kalitate hobea duen konponbidea eskaintzeko denbora gutxiagorekin. Baina horrek zer esan nahi du? Bezeroak pozik daudela eta horrez gain langileak pozik daudela eta denbora murriztu dutela. Hau da, merkaturatzeko denbora 20% murriztu dutela. Baina nola funtzionatzen du Simumatic-ek, plataforma bat garatu du eta horrekin gure bezeroek online odeian erabil dezakete. Eta ordaintzen dute erabiltzaile kopuruaren arabera, baina ez da hori bakarrik laguntza ematen diegu prozesu osoan zehar, batez ere lehenengo urratsetan. Horrela aukera izan dezagun potentzial osoa garatzeko eta hori egin dugu batzekin proiektu honetan. Ondo da, erronkaren bat baduzue eta lotuta badago 4.0 industriarekin eta gehiago jakin nahi baduzue Digital Twins horren inguruan, hitz egin dezakegu orain, batzi emango diogu itzaurrera. My name's Egun on guztioi, Ainhoa Apestegia naiz eta proiektu kudeatzailea naiz batzen. Guk automatizatutako konponbideak ematen ditugu aurten Bind 4.0-ren barruan eta Simumatic-en elkarlanean Digital Twin hori garatu dugu gure produkzio lineetako baterako. Hala, tresna hori eskaini digu Simumatic-ek eta horrekin aukera desberdinak frogatuko ditugu gure prentsado linearen eraginkortasuna frogatzeko esan bezala. Parametro guztiak egiaztatu ahalko ditugu fabrikatu aurretik. Eta prestakuntza eman behar zaie langileei errealitate virtualarekin edo erabakiak hartu behar dira etorkizuneko inbertsioei buruz eta hori egin dezakegu tailerreko jarduera eten gabe, geldiarazik gabe eta batzetik eskerrik asko esan nahi diogu Mikeli eta talde osoari lan zoragarria egin dutelako proiektu honetan. Mikel, Ainhoa, dena zoragarri, mila esker bioi, mila esker. Next up. Jarraian eta biak daude online, batetik Jose Mari dugu RKL Integral startupetik eta Inge bazkide korporatiboa Oronatik. Jose Maria, nahi duzunean, egunon. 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 Ozen eta argi. Hala, eraldaketa digital handia dago negozio guztietan, ez dago zalantzarik, baina gai gara datu guztiak behar bezala tratatzeko, benetan gai gara prozesu guztiak eraginkor egiteko, erantzun argia da, gaur egun
Erantzuna ezezkoa da. Hala, konpainia desberdinetan segurtasun arduradunak daude eta arazo bat dute. Karpetak apalean daudela. Hala, mehatxuren bat badago, paperean daude protokoloak horiei erantzuteko eta dokumentu horiek funtsezkoak dira negozioarekin jarraitzeko. Hala, urteetan lan operatiboak egin dira eta ez daude modu honean berehala aplikatzeko eta gizakatzik gabe aplikatzeko. Horregatik guztiagatik, RKL-ek konponbide bat garatu du berehala jarduteko, giza akatzak saihesteko eta prozesuak orkestatzeko. Eta hori eginda Hodeiko plataforma batean eta Kubernetesetan oinarrituta. Baditugu modulo desberdinak. Hala, badugu arriskuen modulua, automatizazio modulua dugu, arrisku horiek automatikoak diren prozesu bihurtzeko, eta adimen artifizialaren modulua hobeto eta eraginkortasun handiagoarekin garatzeko. Eta hori guztia kontrol panel virtual batekin. Hortik aurrera, panela garatzen dugu eta funtzionalitate desberdinak ditugu, hemen ikus daitezkeenak, pantailan. Eta, hala, planak modu masiboan aktiba ditzakegu. Eta, zeintzuk dira abantaiak? Zein da aplikatutako balioen antzia? Hala, arriskua neurtu behar da denbora errealean. Giza akatsak saihestu behar dira eta erantzun denborak hobetu nahi dira. Hala, inbertsioaren itzulera justifikatu nahi da eta noski konpainien ustiakuntza kostuak optimizatu nahi dira. Eskerrik asko eta orain hitza emango diot Oronako Ingeri. Aurrera Inge, nahi duzunean. Inge, aurrera, nahi duzunean, zurea daitza. See, we don't hear you. Ez da entzuten. Bai, orain bai, ez da? Orain bai. Orain ondo entzuten da, aurrera, nahi duzunean, Inge. Eskerrik asko, eskerrik asko. Bakarrik hitz egiten nengoen, eskerrik asko guztioi, eskerrik asko hemen egoteagatik esan bezala. Eta Josemarik esan bezala, lankidetza bat dugu RKL integralekin, azkenengo sei hilabeteotan haiekin lan egin dugu eta konponbide desberdinak aplikatu ditugu. Haiek eskaini dizkigute segurtasun eredu desberdinak aplikatzeko gure plantetan. Gure kasuan, zehazki, lanean ari gara. Babes planak eta larrialdi planak lantzen ditugu Ororaren fabriketan. Hori egiten ari gara egun. Hau izan zen lehenengo fasea, baina orain, bigarren fase bat aztertzena ari gara eta beste urrats bat emango dugu. Eta horrela, hasiko gara lanean, hasiko gara lan egiten automatizazioan edo digitalizazioan hobeto esan da. Josemarik azaldu duen bezala. Hala, konponbidea aztertuko dugu, haiek proposatu digute eta hori aztertuko dugu, RKL integralek proposatutakoa egokia da eta ikusiko dugu nola ezarri aldugun, baina bukatu aurretik gustatuko litzaidak ez zerbait gehitzea. Oronatik eskerrak eman nahi dizkiot Jose Mariri lan zoragarria egin dutelako proiektu honetan eta eskerrik asko Bind erkidegoari. Beraz, eskerrik asko guztioi, eskerrik asko bioi, eskerrik asko Jose Mari eta Inge, mila esker benetan. We're back here in Donostia. Berriro ere hemen gaude Donostian, Euskal Herrian, Bind Law punto zeron. Hemen gaude Open Innovation Showcase honetan 2021-eko edizioan. Batzuetan ikusiko duzue pitzen artean denbora dagoela. Teknologia ona delako, baina ez da perfektua. Hala, jendea online dago eta horregatik batzuetan atzeratzen gara. Horregatik eskerrik asko hemen egoteagatik. Beste lau ditugu bloke honetan eta aurrera jarraituko dugu urrengoarekin. Bi pertsonak daude online, Alejandro Zapsi Mekatronics startupetik eta horrez gain gurekin dago Enrique Bazkide korporatiboa Enagazetik. Aurrera nahi duzuenean. Ez dugu entzuten, Alejandro.
Try it now. Saiatu orain, mesedez, saiatu aurrera. Think we have you now. Or no. Uste dut orain entzuten dela, edo ez, ez, ez da entzuten. Saiatu orain. Uh-oh. Perhaps we should patch him in after. Agian aurrerago egingo dugu, orain bai, batzuetan entzuten da, segundo batzuetan entzuten da, orain entzuten nauzue, bai, bai, orain entzuten da, bai, oso ondo. Primeran, aurrera, nahi duzunean. Egun on guztioi eta eskerrik asko aukera emateagatik gaur gure sistema aurkezteko urpeko ikuskapen sistema bat aurkeztuko dut jarraian. Hala, gure enpresak diseinatzen, garatzen eta operatzen ditu ROV horiek urpeko ikuskapenetarako, konfinatutako espazioetan erabiltzeko, hau da, espazio gutxiko lekuetarakoetan. Arazo nagusiak hauek dira. Hala, oztopo batzuko dien barruan daude eta hori konpon daiteke. Baina soilik gure zerbitzuaren bidez, hala, ikuskapen tradizionalak egiten dira oso sistema garestiekin eta horiek gazaren edo petrolioaren industriatik datoz eta hori arriskutsua da busoentzat. Eta horregatik gailu espezifiko batzuk garatu ditugu urpeko ikuskapenak egin ahal izateko. Hala, itsaso irekietan lan egin dezakegu eta 30 baino gehiago egin ditugu. Orain, proiektu pilotu batean gaude, hodien barruan lan egiten hasi gara dagoeneko. Guk zerbitzu bat ematen dugu eta 6 aldiz gutxiago kostatzen duk gure zerbitzuak eta oso espazio mugatuetara heltzen gara, inor heltzen ez den lekuetara eta 7 egun baino gutxiago behar ditugu edonora heltzeko. Gainera, sentsore gehiago gehi ditzakegu gure sistemetara lan horiek azkartzeko. Hala, Akziona enpresak eta Qualia enpresak interesa dute, Egipton eta Argelian interesa erakutsi dute, eta badago beste enpresa bat, hala, El Hierron uartean badago, harremanetan dagoen enpresa bat, Portugalen eta Irlandan ere bai egiten dugu lan, eta badugu proiektu pilotu bat enagazekin, eta hori egin dugu bain 4.0-ren esparruan ikuskapen bat egin genuen hiru egunez, eta oso gauza interesgarriak eta garrantzitsuak aurkitu genituen haientzat. Eskerrik asko Sapsi Mechatronics etik, eta orain hitza emango diot nire bazkide korporatiboari, nahi duzunean aurrera. Hello, how are you? Great, we hear you loud and clear. Bai, oso ondo entzuten da, zelan zaude, zer moduz? Egunon? Sentitzen dut, nik gaztelaniaz egingo nuen aurkezpena. Baina, zorionez, interpreteak ditugu. Egunon guztioi, lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiot taldeari, Bind 4.0 taldeari. Hala, startup desberdinak egon dira, herrialde desberdinetakoak, eta 31 hautatu dira, 700-etik, eta esfortzu hau egin ahal izan da haiei esker. Hala, 31 horietatik 5 aukeratu ditugu, aztertu ditugu, eta negozio eremu desberdinetakoak ziren, baina guretzat bat bereziki garrantzitsua zen, eta hori da Sapsi Mechatronics. Interesgarria zena guretzat, esan bezala. Haiekin batera, proposamen pilotu bat egin nahi izan genuen, bain 4.0-on proposatzen den bezala, baina hiru faseetan banatu dugu. Hala, kontuan hartu behar da, hauze egin dela Kartagenako enagazeko plantan. Eta kritikoa denez aktibo energetikoa herrialdearen txat, ezin izan zen pilotua zuzenean egin. Frogatu behar da startupa, frogatu behar dira zerbitzuaren hornitzaileak, homologatzeko hornitzaile gisa eta Sapsik eskaintza bat egin zigun oso interesgarria zena onartu zen eta egin izan dena hori izan da. Hau da, oso proba pilotu txikia egin da eta hori egin da Alejandrok esan bezala arrakasta handiarekin eta asko gustatu zaigu barne mailan. Beraz, prozesu pilotuarekin jarraituko dugu. Urrengo urratsa da hornitzaile bezala onartzea, homologatutako hornitzaile bezala, eta pilotu bat garatzea. Bere helburua izango da, zerbitzu aurreratu bat garatzea. Mantentze premiak aseko dituena gure gaz natural likuatuko plantetan. Eta gainera, zergatik ez, hori erreplikatu ahalko zaie hirugarrenei. Hala, azkenik, aipatu beharra dago, zer gustatu zitzaigun guri startup honetan. Hala,
Kanarietako startup bat zen, eta robot interesgarriak egiten zituen instalazioak monitorizatzeko, eta ikuskapen zerbitzua eskaintzen zuen, garbiketako eta mantentze laneko zerbitzua guretzat egokia zena kasu honetan, eta batez ere, kontuan hartuta oso mantentze lan garestiak egiten direla buzoekin, ba, robotekin ordezkatzea paregabea zen guretzat horregatik, esan dezakegu amaitzeko lehenengo probak oso onak izan direla, eta arrakastaz egin direla Kartagenan, eta horiek egin dira 2021-eko ekainean. Horregatik, eskerrik asko guztioi, eskerrik asko zuei, eskerrik asko Alejandro eta Enrique, mila esker. Next up. Biak daude online, batetik Amaia daukagu Eurozipcar startupetik, eta Sabino Euskaltel bazkide korporatibotik. Amaia, baduzu hitz virtuala. Eskerrik asko, Jack, eskerrik asko. OMS-en 189 arazoak izan dituzte, eta ez da bakarrik eraso normala. Hala, erasoak jasan ditzakezu telefonoaren bidez. Virusa sartu ahal dizute, ez baduzu zibersegurtasunik. Badaukagu jipen kasua. Adibidez, bi hackerrek oso ondorio lasgarriak izan dituzte diapositiban ikus daiteken bezala. 2022-2024ko ibilgailu guztiek izan beharko dute zibersegurtasun egiaztagiria, bestela ezingo dute zirkulatzen jarraitu. Eta Eurozipcarrek lehenengo munduko testa sortu du. Hala, ibilgailu baten zibersegurtasun maila egiaztatzen dugu bi parametroei jarraiki. Hala, datuak hartzen dira kontuan eta egokitasuna ere bai. Hala, Eurozipcarren test honekin erasoak saihes ditzakezu autoaren aurka, eta horrela kalte guztiak saihes ditzakezu, eta aukera izango duzu zure enpresaren lehiakortasuna babesteko. Hala, baditugu nazio mailako eta mundu mailako erakunde garrantzitsuenen babesa, baina Eurozipcar ari da produktuak garatzen Euskaltelekin batera, baina gai honen inguruan gehiago jakin nahi baduzue jarri harremanetan gurekin, eta orain hitz emango diot gure bazkide korporatiboari, Sabinori. Egunon guztioi. Bueno, pues desde la fundación. Egunon. Euskaltel Fundaziotik programa desberdinak garatu ditugu. Hori guztia teknologia berriak elkartzeko herritarrei orokorrean. Gure kezken barruan beti egonda logikoki zibersegurtasuna. Zibersegurtasunak eremu asko hartzen ditu barne, baina gure kasuan telefono mugikorra gehien erabilitako gailuetako bat da, ezta? Eurozipcar ezagutu genuenean, ikusi genuen aukera zegoela eskuliburu didaktiko bat sortzeko ohiko galderei erantzuteko. Hala, guk askotan egiten ditugu galderak gure gailuen segurtasunari buruz, baina gainera bazegoen berme bat. Hala, Eurozipcarreko jendeak ulergarri egingo zuen hori gure Euskalteleko zibersegurtasun taldearekin batera. Hortaz eta laburbilduz, Euskaltel Fundaziotik gure apustua hori da. Zibersegurua den etorkizun baten aldeko apustua, eta batez ere etorkizun hori eta ezagutza hori gizartearen geruza guztietara eta maila guztietara heltzea. Hori da gure helburua. Mila esker. Eskerrik asko Amaia, Sabino. Eskerrik asko Sabino, Amaia, eskerrik asko bioi.
Our next pitch. Urrengo pitza daukagu hemen, eta kasu honetan ere bai, biak egongo dira online. Gaetano daukagu Gips Tech Startupetik, eta Manuel Bazkide korporatiboa den Erjaretik. Gaetano, buongiorno. Morning, everyone. Kaixo, jaak, eta egun on guztioi. Badago erronka bat gainditzeke. Eta zein da? GPS motako zerbitzuak ematea barneko eremuetan non zerbitzu tradizionalek funtzionatzen ez duten. Hala, leku horietan jendeak denbora luze pasatzen du. Hala, teknologia hori egokitu behar dugu langileen arazoak gainditzeko. Eta langileek segurtasunez egin behar dute lan, informazio kritikoa izan behar dute eta lekuaren arabera eskuragarri egon behar da. Gerta daiteke aktiboak galtzea eta langileek behar bezain azkar ez ohartzea. Eta atasa errepikakorrak ondo egin behar dira leku egokian eta denbora egokian. Horrek, produktibitatea areagotuko du bulegoko langileengan eta gainera segurtasun arazoak gaindituko ditu. Ikusi dugu, horrek baldintza guztiak betetzen dituela eta eraginkorrak direla kostu basuko teknologia bati esker. Hala, gure aplikazioarekin nahikoa da eta aplikazio hori hirugarrenen sistemetan integra daiteke. Hasiera batean, gure teknologia aukeratu zen startup askorentzat, baina orain baliozkotu egin dute oso bezero garrantzitsuek eta oso ingurune konplexuetan lan egiten dugu dagoeneko. Hala, Karnerrek bere babesa eman digu zerbitzuetarako. Hala, balio handia sortu dugu. Gure bezeroetako batek esaten du asko aurreztu dutela, diru asko aurreztu dutela, eta 125-ekoak baino gehiagokoak dira baldin eta plataforma esartzearen aurreko egoera aztertzen badugu. Eta horrek balioa ematen die datuei. Eta orain, nire lankideak, Manuelek, proiektu korporatiboarekin lotutako alderdiak azalduko ditu. Eskerrik asko eta egun on guztioi. Eskerrik asko Gaetanori bere aurkezpenagatik. Hala, gustatuko litzaidake esatea nolakoa den gure elkarlana Gipsterekin. Hala, kasu hau arrakasta kasu bat da eta aurrengo hilabeteetan lan egiten jarraituko dugu. Proiektu batean lan egin dugu eta horretan egoitzek ematen dituzten zerbitzuak hobetu nahi dira. Hala, gauen egin beharreko gauzak hobetu nahi dira. Horrela, zerbitzuak eraginkorragoak izango dira. Hala, ikusi dugu egoera batzuetan zaintzaileek arazoak dituztela. Hala, egoera zailak gainditu behar dituzte, adibidez loaren nahasmendua gainditu behar dituzte, eta kasu horretan Gips Tech esku hartzen du. Bere sistemari esker horrelako gauzak identifika daitezke eta aplikazioaren bidez prozesa daitezke eta langilei komunikatu ahal zaizkie gauza horiek ahalik eta lasterren jarduteko. Gaur egun proiektu pilotu bat daukagu egoitza batean eta jakin badakigu hori abia puntua izango dela konponbide integralagoa lortzeko. Eskerrik asko guztioi eta eskerrik asko baindi hemen egoteko aukera emateagatik. Mila esker, grazie mille Gaetano eta eskerrik asko Miguel. Eskerrik asko bioi. For our next pitch, Urrengo pitzerako Sergio daukagu gurekin estudioan Code Contract Startupetik eta online Paula daukagu Elecnor Bazkide Korporatibotik. Sergio, nahi duzunean zurea da hitza. Eskerrik asko, Jack. Tal electronic Code Contracten erakusten dugu
blockchainen oinarritutako evidentzia elektronikoa dugula, baina gustatuko litzaidake Karolinaren inguruan hitz egitea. Betetze arduraduna da, proiektuak koordinatzen ditu, datuak eta dokumentuak berrikusten ditu eta gainera hirugarrenekin lan egiten du evidentzia elektronikoak sortzeko. Baina Karolinak egiten duen lanari esker, gure konpainiak murrizten ditu segurtasunerako arriskuak eta funtsezko arazoa hauxe da. Lege ziurgabetasuna dagoela. Askotan ez da digitala den dokumentazioa onartzen eta horregatik Code Contract sortu dugu automatizatzeko eta kontrolatzeko dokumentu elektronikoak manipulatu ezin direnak alegia. Gaur egun enpresa desberdinekin lan egiten dugu. Adibidez, lan egiten dugu entrega elektroniko ziurtatuekin, lan egiten dugu trazabilitatearen eremuan edo industrian. Besteak beste. Hala, beste enpresa batzuek gure teknologia erabiltzen dute, evidentzia elektroniko horiek edukitzeko, adibidez, Cuatrecasasek eta Elecnorrek erabiltzen dute gure teknologia. Gure bezero guztiek aukera daukate txosten mugagabeak bidaltzeko eta horiek elektronikoki onartzen dira. Egiaztatzen dugu erabiltzailearen identitatea, informazioaren trazabilitatea bermatzen dugu eta evidentzia elektronikoa sortzen dugu. Manipulatu ezin dena, inoiz manipulatu izan ezin dena. Azkenengo hilabeteotan Elecnorrekin lan egin dugu garapen informatiko hauetan. Evidentzia elektronikoa sortzeko eta orain Paulari emango diot hitza eta berak zeretasun gehiago emango dizkizue. Hello, Paula. Good morning, everyone. Good morning, Jack. Kaixo, egunon, Jack, eta egunon guztioi, Paula naiz, eta project manager naiz, eraldaketa digitaleko atalean. Enpresa guztietan jakin badakigu prozesu asko prozesetzen ditugula eta auditoria behar izaten dela. Horregatik, hain zuzen ere, erabaki genuen blockchain garatzea eta kontratazio adimentsua abian jartzea. Hala, konponbide hauei esker, segimendua egin ahal izan dugu erregistro guztiekin. Auditorea jakiteko zer gertatzen da sistemak sortzen duen txostenari esker. Hala, konponbide honek potentzial handia dauka eta prozesu askotan aplika daiteke konpainiaren barruan izan ere. Orain, momentu honetan, Code Contract enpresarekin lan egiten dugu trazabilitatea lortzeko eta horrez gain, ikusi nahi dugu konponbide hau nola aplika daitekeen aseguruen ere muan. Beraz, oso zentratuta gaude horrelako konponbideak ematean. Mila esker guztioi, mila esker bioi, mila esker Paula eta mila esker Sergio. Lagunok, hemen itziko dugu hirugarren blokea lotuta dagoena robotikarekin, zibersegurtasunarekin, teknologia garbiekin, hiri adimentsuekin eta material berri eta birziklatuekin. Orain atxeden bat hartuko dugu eta hamaiketan berriro ere egongo gara hemen. Ez ahaztu networking foro bat dugula. Irekita dago foro hori eta orain inoiz baino errazagoa da 4.0 industriarekin, startupekin, enpresekin, inbertsiogiekin konektatzea. Inoiz baino errazagoa da horretarako plataformara sartu behar zarete eta bilerak programa ditzakezue urrengo egunetarako uztailaren 9 arte eta hori izango litzateke ostiralean. Noski, beraz gozatu kafeaz eta itzuli Open Innovation Showcase honetara hamaiketan. Gero arte, eskerrik asko.
We are back in Donostia, San. Berriro gaude hemen Donostian, Euskal Herrian, laugarren blokean gaude. Pitzen azken blokea da Odeiko konponbideak, konponbide bioteknologikoak, irudien prozesatzea eta dimen artifiziala, baina beste arrakasta kasu batekin hasiko gara. Urtengo kasu batekin gauzak oso azkar gertatzen dira edizio honetan, Open Innovation Showcase edizio honetan, eta badugu arrakasta kasu bat. Ikusiko dugu orain zer egin duten bi Planet Factoring Mercedes-Benz bazkide korporatiboarekin. Aurrera bideoa. We have an annual electricity consumption. Orduko 110 gigabaiteko kontsumoa dugu. Eta horrek ideia bat ematen digu. Hau da, horrela jakin dezakegu zenbat energia kontsumitzen dugun. Hala, proiektu bat da, baina eskala txikikoa da, energia berriztagarria erabiltzen duena. Eta energia soberakina biltegiratzen du. Eta sortutako gehieneko potentzia 30 kilovatiokoa da. Gaur egun, helburuak kualitatiboak dira eta esperientziak lortu nahi ditugu proiektu handiagoak egin alizateko. Eraiki dugun konponbidea instalazio honetan oinarrituta dago bigarren erabilerako baterietan, ibilgailu elektrikoetan erabili direnak. Gure sistema elektronikoarekin eta EG Teamekin garatu dugu proiektu bat. Hala, eguzkiaren energia hartzen da eta hori erabiltzen da ibilgailu elektrikoetarako. Hala, konponbide hau horrelako lehenengoa izan da, bi planeten fabrikan instalatu duguna eta hori egin dugu Mercedes-Benzentzan. Hala, oso erraza da hori erreproduzitzea eta oso erraza da merkatu kuota handia lortzea Espainian. Beraz, bateriak oso potenteak eta fidagarriak dira. Hala, lehenengo bizitza bat eduki ostean automozioaren aplikazioan, berriro ere erabiltzen ditugu. Hala, arreta handiz tratatzen ditugu eta beste 15 urtera arte iraun ditzakete. Hala, Mercedes-Benzen fabrikan erabili dugunak ez du mantentze espezifikorik behar. Besterik gabe, bateriak behar dira eta eguzki panelak. Hala, espero dugu 8 eta 15 urte irautea bateriek eta panelek ere bai. Horregatik oso garrantzitsua da prebentziozko operazioak egitea eta ez da besterik behar. The most important KPI adierazlerik garrantzitsuenak hauek dira. Lehenik eta behin produzitutako energia kopurua instalazio fotovoltaikoan eta bigarrenik lortutako autokontsumo tasa instalazio honetan beti ere panel fotovoltaikoarekin eta bateriarekin batera. Hirugarrenik zenbat energia transferitu da eguzkitik ibilgailuetara eta laugarrenik zenbat prozesu erabili dira instalazio honetan. Eta hauze instalazio osoari dagokionez, baina bigarren erabilerako bateriei dagokienez oso garrantzitsua da jakitea zenbat egon diren erabat kargatuta eta zenbat amperio ordu atera ziren eta injektatu ziren eta azkenik baterien osasun egoera bai hasieran bai amaieran. Helburu garrantzitsuenak hauek dira. Sarearen autonomia praktikoa lortzea eta bateriak berriro ere erabiltzea bigarren bizitza baterako. Gaur egun eskalandiko proiektuak aztertzen ari gara eta horietan aztertzen ari gara fidagarritasun ekonomikoa eta bestelako fidagarritasuna. Hala, bigarren erabilerako bateriak oso interesgarriak dira. Hala, ibilgailu elektrikoen baterien milioika erabilera egingo dira hurrengo urteetan eta abantaila bereziak dituzte beste proposamenekin lotuta edo horiei dagokienez eta horrek esan nahi du karbono aztarna txikia dutela. Bateriak hemen daude, hau da, ez dira beste merkatuetatik ekarri behar, hemen daude dagoeneko eta bateria horiek erabiltzeak esan nahi du ez dugula bestelako materialik behar, ez dugu litiorik behar edo beste materialik behar hemen daudelako dagoeneko. Urrengo urratsak izango dira bideragarritasun azterlanak egitea eta zalantzarik gabe proiektu hauek beste gauza batzuetarako aplikatu ahalko dira.
awesome story in an awesome way. Zoragarria istorio hau eta zalantzarik gabe hasiera paregabea izan da pitzen azkenengo bloke honetarako. Finlandiatik lehenik eta behin Andrei daukagu Acoustic Freezing startupetik eta Maji Angulas Aginagako bazkide korporatibotik. Andrei, nahi duzunean hitz virtuala zurea da. Egunon guztioi. Egunon guztioi. Dakizuen bezala janari izostu tradizionalak ez du zapore egokirik. Hala, askok janari izostua erosiko zenuten. Ehundura oso biguna da eta gero zaporea galtzen da. Izosketa galtzen denean, adibidez, hemen daukagu fruta hau. Gero, mikatza dena eta ehundura galtzen duena. Eta gainera likidoa botatzen du. Hala, eskuinaldeko irudian ikus dezakegu produktu hau. Produktu hau izostu zen teknologia akustikoarekin, baina bere gozotasun maila mantentzen du eta bere itxura mantentzen du, baina nola egiten dugu? Uhin akustikoen bidez egiten dugu. Izotz kristalak kudeatzen dituena. Horrela, zaporea hobea da, itxura hobea da eta balio nutritiboa ere hobea da. Guk ekipoak instalatzen ditugu oskailu industrialetan. Eta gainera, obra hau egin dezakegu zuen oskailuetan. Badaukagu hardware eta algoritmo bereziak ditugu izosketarako eta elikagai desberdinak izosteko. Hala, haragia izostea edo barazkiak izostea desberdina da. Erabat desberdinak dira prozesuak. Eta guk konponbide pertsonalizatua eman aldiegu bezeroei. Hala, Nestlé, Bonduel, gure bezeroak dira besteak beste eta guk balio handia ematen diegu. Iraupen bikoitza ematen diegu biltegiratzeko, pisuan 120 eta 50 bitarteko aurrezpena dago eta konpainiek produktu berriak txerta ditzakete eta merkatu berrietan sart daitezke. Gure ekipoak saldu ditugu 25 herrialdetan, Espainian ere bai. Jaun Andreok, izosketa akustikoko teknika honek aukera paregabea ematen dio elikaduraren sektoreari eta gonbidatzen zaituztet probak egitera gure sistemekin, orain plazera daukat. Aurkeztuko dizuedalako Maji. Maji Angulas Aginagako bazkide korporatiboa da. Aurrera Maji, nahi duzunean. Hello to everybody. Frozen Food Industries Challenge. Egun on guztioi, erronka bat dago eta erronka hauze da. Produktuaren zelula berberak mantentzea. Hori da erronka eta teknologia desberdinak erabiltzen dira hori lortzeko, baina horrez gain maiztasunen sorgailu bat txertatzen da kalitatea mantentzeko eta horrek esan nahi du ez dela kaltetzen fruta, ez dira kaltetzen elikagaiak eta maiztasun horiek sor daitezke sistema elektriko eta magnetikoen bitartez. Eta hori integra daiteke errastasun handiz dagoeneko dauden izoskailuetan. Gure helburua da produktuen kalitatea hobetzea eta gainera produktibitatea hobetu nahi dugu. Hala, bi hilabete besterik ez dira igaro, lehenengo aldiz erabili genuenetik prozesu akustiko hau. Ez da aldaketa nabarmenik ikusi produktuetan. Eta entsegu guztiak egingo dira, sei hilabetez, eta azkenik baliozkotu egingo dugu teknologia hau. Eskerrik asko zuen arretagatik. Eskerrik asko Andrei, eta eskerrik asko Maji. Eskerrik asko bioi. Next up, joining us here in the studio. Ondo da. Orain hemen estudioan giri bat aukagu. Amerikarra da, nizan da, onena medizinzetik dator, eta Jose Ramon bazkide korporatiboa bete egitik. Nizan, nahi duzunean, zurea da itxaurrera. Teresa ezagutuko dugu, 72 urte ditu, Teresak, eta minbizia, bularreko minbizia diagnostikatu diote. Pentsatzen du, tratamenduak ez duela funtzionatuko, baina funtzionatzen badu pentsatzen du itzuliko dela minbizia. Hala, bere buruari galdetzen dio bere semealaben urte betetzean egon alko den. Kezkatuta dago, bera. Aurten,
diagnostikatuko dira 2 milioi emakume bularreko minbiziarekin. Hori da ohikoena emakumeengan eta pertsonengan oro har. Hala, horren ondorioz 5.000 hilko dira eta egoera hori hobetu beharko dugu gure amentzat, gure aizpentzat, arrebentzat. Hala, guk medikuntza hauek, medikamentu hauek egiten ditugu eta horiek heriotza tasak murrizten dituzte. Ingenieritza proteikoa erabiltzen dugu eta horrela minbiziaren zelulak astea saihesten dugu. Beraz, ez dugu soilik lan egiten zelulekin. Espektro handiago hartzen dugu barne eta azeleragailu honen bidez, lankidetza bat esarri dugu BTI bazkidearekin eta haiekin lan egiten dugu bere premiak zehazteko, IGG premiak zehazteko, eta gaur egun zehazki, adibidez, partekatzen ditugu oso jarduera interesgarriak eta erabilgarriak BTI-rekin. Eta bere esperientzia baliatzen ari gara ingenieritza proteikoa. Nik uste dut horri esker harago joan alko garela. Hala, fabrikatzen ditugu medikamentuak eta hobeto funtzionatzen dute minbiziak okerrera egin ahala. Jar zaitezte harremanetan gurekin arazo haue konpontzeko eta orain entzungo dugu BTI-k zer daukan esateko. Aurrera! Eskerrik asko, Nizan, Jose Ramon Rivero naiz eta zuzendari teknikoa naiz BTI-n. BTI, konpainia bat da, Espainiakoa da eta bioteknologian dago zentratuta, baina bi linea ditu implantologia eta medikuntza. Gure helburua beti dago lotuta pazientearen osasunarekin. Hauze da pazientea, hauze da helburua. Hala, medikuntza regeneratiboan badaukagu protokolo bat, PRGF deitzen dena, eta horrek esan nahi du askunde faktoreak eta gure berezko baliabideak erabiltzen ditugu, hau da, gure odol baliabideak erabiltzen ditugu plasma hori produzitzeko eta lesio desberdinak tratatzeko tendoietan, muskuluetan, ezurretan, ehunduretan, ehunetan, eta hori guztia regenerazio hori bultzatzeko eta lehengoratzeko denbora murrizteko eta mina murrizteko, eta hori oso gai garrantzitsua da. Hala, lankidetza berriak bilatzen ari gara eta Nizan ezagutu genuen eta pentsatu genuen momentu horretan. Bueno, lankidetza bat esartzeko aukera daukagu sektore honetan. Zergatik? Ba, aldakortasun handia dagoelako pazienteen artean eta horregatik atalase batez harri behar genuelako. Hau da, proteina espezifiko baten atalasea zehaztu behar genuen eta hori lor genezakeen proteina sintetikoak gehituz. Baina horrez gain gauza bera egin genezakeen ahozko produktuekin, adibidez leukozitoekin eta hematiekin lan egiten dugunean. Horiek antigorputzen iturri naturalak dira eta proteinen iturri naturalak dira eta horiek erabil daitezke minbizia tratatzeko aukera berritzaileetan. Horregatik oso pozik gaude lankidetza hau esarri dugulako honenarekin. Horrek asko posten gaitu. Eta astiro hasi ginen arren, esan dezakegu orain asko hasi arazi dugula gure lan espektrua. Mila esker. Eskerrik asko, Nizan, eskerrik asko, eskerrik asko, eskerrik asko bioi. Eskerrik asko, Jose Ramon, bai. Now joining us online, Martin Zoiz. Orain, online daukagu, Martin. ITU startupetik eta ArcelorMittalen ordezkaria ere gurekin dago. Martin, egunon, aurrera, nahi duzunean. Egunon, Jack. Automatizatzen ditugu biltegiak. Hori egiten dugu guk. Hori egiten dugu. Bobinekin lan egiteko eta metalesko gainerako materialekin lan egiteko. Horrek esan nahi du, baitugula prozesu oso komplexuak. Eta badugu Jon arduraduna da biltegian eta kontrolatu behar du non dauden bobinak. Arazo hori, kokapen arazo hori konpontzeko, Jonek langile gehiago behar ditu eta hori garestia da. Hala, kezkatuta dago bera, istripuak egon daitezkeelako. Beraz, logistika prozesuak ez daude automatizatuta eta merkatuaren pikoei erantzun behar diete edo industriaren pikoei erantzun behar diete. Horregatik, zehaztu behar da zenbat langile eta zenbat makina behar diren. Eta I-B-1 egiten duguna zera da, biltegiak erabat eraldatzen ditugu, automatizatzen dugu monitorizazio hori
aldagai guztia kontrolatzeko eta horren ostean konektatzen gara bezeroekin eta automatiza dezakegu prozesua, erabakia ekartzeko prozesua alegia eta gero garabien mugimendua automatizatzen dugu. Gure konponbidea paregabea da. Zergatik, ba, optimizatzen duelako biltegiaren kudeaketa, baina horrez gain gai garelako kamioiak deskargatzeko edo bagoiak deskargatzeko eta eragina oso handia izan da, konponbideren eragina handia da. Hain zuzen ere, aurrezpena handia da. 500.000 euro baino gehiago aurrezten dira horri esker. Eta gainera, inbertsioaren itzulera urtebetekoa da, baina horrez gain produktibitatea eta segurtasuna indartzen dira lanean, eta gai hori oso garrantzitsua da horrelako enpresentzat. Gaur egun, instalazio bat egiten ari gara ArcelorMittalen, eta proiektu horrek aukera eman digu konpainia bezala hasteko. Izan ere, ulertu genuen premia batzuk zeudela ArcelorMittalen, munduko altzairuaren produktorerik handiena delako. Eskerrik asko. Hi, good morning. So, Egunon, ArcelorMittal. Altzairuko produktuen hornitzaile nagusia da, eta gure produktuak bidaltzen ditugu mundu osora. Pasaiako portuaren bitartez, bertan egiten ditugulako operazio gehienak. Beraz, lehiatzen gara mundu mailan eta horregatik gauzak gehiago egin behar ditugu gutxiagorekin eta hori egin behar dugu modu jasangarrian eta segurtasunez. Testuinguru honetan, berrikuntza bere bizikoa izan da gure enpresaren arrakasta bermatzeko. Baindi esker, proiektu bat garatzen ari gara, burutzen ari gara, biltegiratze sistema autonomoa lortzeko. Instalazioa egingo da uztailean eta emaitzak irailerako ikus daitezke. Eskalagarria da proiektu hau eta gainera aukera emango digu hau egiteko ez soilik instalazio hauetan baizik eta beste kokapen batzuetan eta hau egiten dugu startuparekin daukagun lankidetzari esker bioi, eskerrik asko Martini eta Juanjoari, mila esker. Next up. Jarraian, online ditugu konektatuta Bartzelonatik Mar, Bimetrics startupetik, eta Jon, atzo hemen egon zen gurekin platoan, eta gaur online dago. Berak, Tubos Reunidos entzat egiten du lan. Mar, bon dia, nahi duzunean, zurea daitza. Egunon. Egunon guztioi. Oh, you're already... Aurrera, nahi duzunean. Bimetrics espezializatuta dago ikuspen prozesuetan. Ikuskapen bizuala komentatuko du Tubos Reunidoseko bazkide korporatiboak. Eta take and place konponbideak dira kasu honetan. Denok ezagutzen ditugu horrelako iruzkinak. Ala, atasen erdia baino gehiago automatizatuta egongo dira 2025erako. Eta badakigu automatizazioa oso garrantzitsua izan dela fabrikatzaileentzat. Baina hori historioaren parte bat baino ez da batzuetan ikusten dugu automatizazioak kontrol baldintze denpean lan egiten duela, baina realitatea erabat desberdina da. Objektuak soriz jartzen dira edo zein posiziotan, opakuak izan daitezke, distiratuak izan daitezke, edo santzekoak izan daitezke, baina pieza guztiak desberdinak dira. Beraz, oso garrantzitsua da giza begia eta adimen artifiziala koordinatzea. Horrek esan nahi du, gizakiok egiten dugun lanaren 140 horretan datzala. Leku batetik bestera mugitzea, lanak aurrera egin alizateko. Guk, Bimetrixen, Pick Plus sortu dugu adimen artifizialeko sistema bat da. Eta horren helburua da Pick and Place horiek egin alizateko. Pick Place egin behar du Pick Plus horrek. Edozein produkturekin lan egin dezake, edo zein posizioan dagoela hori?
Eta horrek aukera ematen dizu aplikazioa diseinatzeko bezeroarentzat. Errastasun handiz eta irabaziak lortuz. Eraginkortasuna handituz ehuneko 50 baino gehiago eta ezarpen denborak murriztuz. Kodifikaziorik gabe eta sistemen integraziorik gabe. Eta gainera has dezakezu hardware horren mantentze lana. Oso pozik ezagutuko ditut zuen enpresen premiak. Eta orain plazera daukat gure bazkide korporatiboa aurkeztuko dudalako eta berak prozesu hau azalduko dizue. Aurrera Jon, nahi duzunean, zurea da hitza. Thank you Mar. Hello to. Eskerrik asko Mar eta egun on guztioi, Jon Intxaustin naiz eta kudeatzaile teknologikoa naiz Tubos Reunidosen. Orain kalitatea kontrolatzeko proiektu honen inguruan hitz egingo dizuet. Hori gure prozesuetan txertatu nahi genuen erronka hause zen. Garatu behar genuen ikuskapen konponbide bat detekzio automatikorako eta akatsak zuzentzeko denbora errealean. Eta sistema honekin eta algoritmoekin noski minisegundotan detekta daitezke akats horiek guztiak eta konponbide bat ezarri du Bitmetrics-ek. Eta hori honetan datza, kokatzen da akatza, identifikatzen da, tratatzen da irudia eta azkenik zailkapena eta visualizazioa egiten da denbora errealean. Proiektua ez da amaitu, baina uste dugu laster bukatuko dela eta ziurazki Bimetrixen konponbidearekin eraginkortasuna eta produktibitatea indartuko dira eta zehaztapena hobetuko dugu akatzak detektatzeko eta horri esker bezeroa posago egongo da. Gure produktuak fidagarriagoak eta hobeak izango direlako. Azkenik, gustatuko litzaidake esatea Bimetrixek oso ondo lan egin duela, oso profesionalak izan direla. Eskerrik asko, Mar, eskerrik asko, Jon, eskerrik asko bioi. Barcelona, Finland, Italy. Barcelona, Finlandia, Italia, atzo erresuma batua. Gu hemen gaude Donostian, Euskal Herrian. Bind 4.0, startupen iria, Open Innovation Showcase 2021. Orain, goizeko azkenengo hiru pitzak aurkeztuko ditugu. Jarraian, plato honetan Alberto Gómez dago, Gravit Retailetik, eta online, Eleknorreko Paula daukagu, bazkide korporatiboa hori delako, eskerrik asko, Jack. Hala, norbera babesteko ekipamenduak, berebizikoak dira langileen babesa bermatzeko batez ere sektore industrialean. Azkenengo urteotan murriztu egin da lan istripuen kopurua, baina meseta batera heldu gara eta orain urtean 500 heriotza baino gehiago ematen dira. Konpainiek ikusi dute beharrezkoa dela prozesuak edukitzea, prozesu egokiak langileak babesteko. Hala, horiek legalak izan behar dira, errentagarriak izan behar dira eta gainera sinpleak izan behar dira langileentzat. Hala, vending makinak txertatu dira azkenengo urteotan, norbera babesteko ekipamendu horiek emateko, hornitzeko, baina ez dira paregabeak. Hau da, ez dira primerako konponbidea, ez dute lege estaldurarik ematen, garestiak dira. 12.000 euro arteko kostua izan dezakete eta gainera inventarioa oso mugatua izan daiteke, baina Gravitek garatu egin du ordenagailu bidezko konponbide bat arazo hori konpondu alizateko. Hala, Graviten konponbideak abantaila asko eskaintzen ditu oraingoekin alderatuta. Adibidez, bideo bidezko froga bat eskaintzen du, oso errentagarria da, eta kostua 130-ra arte murrizten da vending makinekin alderatuta, eta prozesua oso erraza eta azkarra da. Beraz, langileak prozesua minutu batean baino gutxiagotan egin dezake. Baina Gravit oso malgua da eta beste gauza batzuetara aplika daiteke, adibidez, erosketa autonomora, inventarioaren kudeaketara, farmazien
eremuan eta beste erabilera batzuetarako. Diru aurreztu nahi baduzu eta langileen prozesuak hobetu nahi badituzu eta segurtasuna hobetu nahi baduzu, jarri harremanetan gurekin. Orain hitza emango diot gure bazkide korporatiboari. Paula da, Elegnorretik. Aurrera, Paula, nahi duzunean, zurea da hitza. Over to you, Paula. Paula, hitza zurea da. Kaixo berriro ere, Paula naiz, eta Elegnorretik nator. Elegnorren jarduerek biltegiak behar dituzte, iten guztiak kudeatzeko eta artikulu asko kudeatzeko. Eta horregatik oso garrantzitsua da materialen segimendua eta estoken kontrola egin alizatea biltegietan. 15 aste hauetan, proiektu pilotu bat egin dugu Gravitekin gure biltegi batean, Galdakaon. Hain zuzen ere, rak bat sortu dugu, item desberdinekin, eta teknologia hau frogatu nahi izan dugu, baita bere funtzionalitateak ere. Hemen daukagu adibide bat, horrela funtzionatzen du teknologia honek. Eta ikus dezakegun bezala, sistemak item guztiak identifikatzen ditu eta estoka edo inventarioa kudeatzen du. Teknologia honekin askoz errazagoa da estoka kudeatzea eta ez da grabaziorik behar, badagoelako ikuspen edo ikusmen artifiziala. Gainera, hori beste sistema batzuekin integra daiteke eta txostenak idazten dira. Hala, proiektu pilotu honekin ikusi dugu teknologia honek potentzial eta balio handiak dituela. Mila esker. Mila esker. Eskerrik asko zuri, Paula. Eskerrik asko, Alberto. Eskerrik asko bioi. Next up, we're going back to Catalunya. Jarraian, Kataluniara goaz berriro ere, orain konektatuta dago Albert, Pervasive Technologies Startupetik, eta Josu bazkide korporatiboa da Sarraietik. Albert, aurrera, bon dia, nahi duzunean? Egunon. Guk, sektore metalurgikoko enpresei laguntzen diegu eraldaketa digitalean. Bere, arazoetako bat da txatarraren sailkapena. Gaur egun, giza langile batzuek hori egiten dute eta txatarra mota desberdinak kudeatzen dituzte eta eskuz egiten dute sailkapena. Paperean edo besterik gabe ez dute sailkatzen eta zuzenean biltegiratzen dute txatarra. Eta horrek sailtzen du geroko auditoretza. Eta horrek ondorioak ditu plantarentzat. Horietako bat istripuak dira, arriskuak daudelako langileentzat karga eremuetan. Eta gainera kaosa dago antolakuntzan, lengaiei dagokienez, ez delako modu automatikoan digitalizatuan kontrolatzen kanpoko sistemekin. Horrek akatsak eta balizko iruzurra eragin ditzake eta guk konponbide bat proposatzen dugu. Automatizatua dena, txatarra denbora errealean kontrolatzen da eta plataforma bat ematen da eta epe ertainera zailkatu ahalko da txatarra. Gure konponbideak baditu beste abantaila batzuk. Hala, know-how biltzen da sistema bakar batean, murrizten dira lan arriskuak eta horretara daude esposatuta langileak fosoetatik ateratzen direlako eta gainera balizko iruzurrak saihesten dira. Hala, benetako eremuetako implantazioei dagokienez, 188%ko egokitasuna lortu dugu, sailkapen denbora 125% murriztu dugu eta hori egin dugu plataforma bakarrean. Beraz, lagundu aldizugu zure eraldaketan orain, hitza emango dio Josu Garateri, gure trakzio enpresa den Sarraieko bazkidea den aldetik. Aurrera, nahi duzunean, Josu. Egunon. Egunon. Egunon guztioi. Egunon. Bind 4.0-ri esker, pervasib, ezagutu dugu. Hala, sektore siderurgikoan oso produktu interesgarria eskaintzen du txatarra sailkatzeko. Hala, irudiak aztertzen dira adimen artifizialarekin eta guretzat oso interesgarria izan zen. Eta horregatik
haiekin jarri ginen harremanetan. Hala, zarraiek ekipamendu teknologikoa ematen du sektore siderurgikoarentzat eta horregatik startupa funtsezkoa da gure produktuak osatzeko. Horregatik, lankidetza hitzarmena ezarri dugu Bind 4.0-tik harago. Hala, lankidetza win-win da. Zarraiek balio erantzi altua ematen du eta gainera produktua bereizten ditu. Eta Pervasifek aukera dauka beste bezero batzuetara heltzeko. Mila esker. Moltes gracias. Moltes gracias, Albert. Eskerrik asko, Josu. Eskerrik asko bioi. Eskerrik asko bioi. Left, but not at all. Azkenengoa daukagu, baina ez horregatik garrantzia gutxiagokoa. Hemen platoan Estibaliz dago Asimovetik, startupetik eta online berriro ere Paula Elegnor bazkide korporatibotik. Egunon, Esti. Egunon, Jack. Eskerrik asko. Denok dakigu zein den istripuen ondorioa, baina bide azpiegitura oso garrantzitsua da istripu askotan. Heriotza sortzen duten istripu askotan alegia. Hala, seinalizazioa oso faktore garrantzitsua izan da istripuak murrizteko, 24% eta 85% bitartean hain zuzen ere. Hala, oso zaila da egoera onean mantentzea kartel guztiak. Horretarako ikuskapen prozesu bat behar da, garestia dena, geldoa dena eta funtsean eskuz egiten dena. Hori zenbait urtean behin egiten da edo inoiz ez da egiten eta oso garrantzitsua da gure azpiegiturak nabarmen hobetzea gure errepideetan. Hala, guretzat beharrezkoa da sistema bat edukitzea maizago egin ahal izateko ikuskapen horiek eta arriskuak eta istripuak detektatu ahal izateko eta horretarako prozesu automatizatua eta malgua behar dugu. Eta horrek aukera eman beharko digu evidentziak eskuratzeko errepide baten egoerari dagokionez. Gure enpresan Asimoben diseinatu ditugu gailu batzuk, gauzen interneteko gailu batzuk dira, pisu gutxi dute eta ibilgailuetan eraman daitezke zerbitzarietara datuak bidaltzeko. Guk gure adimen artifizialeko sistemekin aztertzen ditugu datuak eta datu nabarmenak lortzen ditugu errepidearen egoeraren inguruan eta horrela automatiza ditzakegu inventarioak seinaleak sortzeko trafikorako eta gainera monitoriza dezakegu maiz inventario hori. Gainera monitorizazioa egin dezakegu urrunetik. Eta hori egin dezakegu bai gidariek, bai langileek segurtasuna edukitzeko. Gainera, aukera daukagu detektatzeko, behatzeko irregulartasunak, adibidez, arrakalak edo batzeak errepidean. Asimovek teknologia hau erabiltzen du bide segurtasuna bermatzeko. Automatizatzen dira ikuskapen atasak eta horrela intzidentziak modu goiztiarrean detekta daitezke eta trazabilitatea lortzen da mantentze. Ekipamenduek bere aurrekontuak optimizatzeko eta bere lanak optimizatzeko istripuak murrizten dituzten bitartean. Eta sistema hau audekak auditatu du. Eta hori Elegnorreko taldekoa da. Paula, nahi duzunean, zurea daitza. Berriro ere, Paula naiz, Elegnor konpainiatik nator, eta Asimoveko Estibalizek esan bezala, proiektu pilotu hau garatu dugu eta espezializatuta gaude errepiden mantentze lanean. Beraz, horrelako gaiak egiaztatzen duena azpiegituren ikuskatzailea da. Eta horregatik segurtasun handiagoa eman behar diogu pertsona horri. Eta zehaztapena hobetu behar dugu irregulartasunen detekzioan. Eta errazagoa izan behar da operadorearentzat edo langilearentzat horrelako
urritasunak detektatzea. 200 kilometroko errepide batean egin dugu hori kamerekin eta gauzen interneteko elementuekin. Eta hori jarri ditugu hiru ibilgailu desberdinetan proiektu honekin, lortu dugu automatizatzea monitorizazioa, baita segimendua ere irregulartasunak detektatzeko. Horrela langilearen segurtasuna bermatzen da, indartzen da, eta segurtasuna hobetzen da bezeroarentzat. Mila esker zuri, mila esker Esti eta Paula, mila esker bioi. Iruzkin pertsonal bat egin behar dut. Azkenengo pitz hau oso erreala da Open Innovation Showcase testu inguru honetan. Orain dela hiru urte, baindeko lagunek dakiten bezala, istripu bat izan nuen, errepide bat gurutzatu nuen, eta istripu bat izan nuen. Eta harrapatu ninduten, eta uste dut teknologiarekin eta seinale hobekin hori saiez litekeela, hori benetakoa da, eta horrelako gauzekin mundua leku hobea da. Horrela, gure laugarren blokea bukatuko da, pitz guztiak bukatuko dira orain, momentu honetan, eta horrela amaitutzat ematen dugu parte hau, Bind 4.0-ren parte honi amaiera emango diogu. Horrek ez du esan nahi eguna bukatuko denik. Estibaliz Ernaez, sailburu ordea da, teknologia eta berrikuntza eta eraldaketa digitaleko sailburu ordea da, eta berak aurkeztuko dizkigu zeintzuk diren urrengo seigarren ediziorako aurreikuspenak. Ongi etorri, lehenik eta behin eskerrik asko etortzeagatik Bind 4.0-ra. Eskerrik asko. Ziur nago, adibide asko ikusi dituzuela, zoragarriak guztiak, arrakasta kasuak daude 4.0 industrian, eta horiek ikusi dituzue. Berrikuntza irekiko plataforma hau garatu eginda 4.0 industria garatzeko programa baten bidez. Programa horrek urtero aukeratzen du talenturik onena eta startupik onenak mundu osoan. Eta hori egiten da gure agindua delako eraldaketa digitalari dagokionez gure sektore estrategikoak indartzeko eta babesa emateko ekintzaietza hub honi. Ekintzaietza aurreratuko hub bati. Bind 4.0 badoka merezimendua. Startupi zerbide ematen dielako mundu mailako enpresetara. Eta horrela aukera daukate proiektu errealak garatzeko eta diru sarrerak lortzeko startupentzat. Eta horrek eragina dauka eragile korporatiboentzat hemen ikusi dugun bezala. Baina horrez gain startupei aukera ematen die, babesa ematen die eta babes neurrien pakete bat eskaintzen die. Diseinatuta dagoena garapen komertziala txertatzeko eta inbertsio prozesua txertatzeko euskal industriaren ekosisteman. Startupek aukera daukate bestelako sareko lan abaguneak baliatzeko enpresekin, inbertsiogileekin eta beste startup teknologiko batzuekin. Bind 4.0k arpidei plataforma paregabea eskaintzen die Asia alizateko eta aitortzan diagoa lortzeko Europan. Bosgarren edizio honetan, eta gaur bukatzen da bosgarren edizioa, 748 startup aurkeztu dira eta laguntza jaso dute. 57 bazkideen babesa lortu dute eta horietako batzuk aukeratu ziren 40 proiektu garatzeko. Eta horrek diru sarrerak sortu ditu. Zehazki, 1,7 milioi euro baino gehiago sortu ditu startupentzat. Eta diru hori guztiak erakusten du Bind 4.0 gero eta handiagoa dela eta indartsuagoa dela. Hala, hauze, hasi zen 2016an, eta ordutik ona, 2016tik ona, 2200 startup baino gehiago hartu dute parte honetan. 120 baino gehiagok aukera izan dute proiektuetarako, eta 200 proiektu industrial baino gehiago garatu eta edatu dira, eta startupek 6,5 milioi euro baino gehiago lortu dituzte guztira. Etorkizunera begira, eta seigarren edizioari dagokionez, gaur hasiko dena, bi albiste eman behar dizkizuet. 10 enpresa berri sartu dira programan Artetxe, Cofares, Erreka, Itatxi eta EBD, Onera Taldea, B4Q, Ramondin, Suet eta Osakidetza, besteak beste. Horiek guztiak sartu dira programan eta horiekin Bind 4.0k baditu 75 konpainia bazkide eta horiek guztiak daude prest harremanetan jartzeko, elkarri eragiteko startupekin, proiektuak garatzeko, proiektu errealak. Oinarrituta egongo direnak
teknologiarik berritzaileenetan. Bigarrenik, badugu beste programa pilotu berri bat. Jakin badakigu, Bind 4.0 oso arrakastatua dela, eta horrek esan nahi du, hobetzen jarraituko dugula. Eta horrek esan nahi du, gure horizonteak handitu behar ditugula, eta ezagutzak transferitu behar ditugula. Eteetara heldu arte, Euskal Herrian, urrengo edizioan, abian jarriko dira, eta bideratu egingo dira klaster desberdinak Euskal Herrian lotura gehiago sortzeko ETN eta startupen artean eta erronka teknologikoei aurre egiteko. Hori guztia gure webgunean laster argitaratuko da. Eta azkenik, gustatuko litzaidake eskerrak ematea guztioi. Hala, Bind 4.0 albidetu duzuen guztioi, eskerrik asko parte hartzen duten enpresei, eskerrik asko guztiei, eta eskerrik asko erdiguneko elementua osatzen duten guztioi. Horrez gain, eskerrak eman nahi dizkiot mentoren taldeari, eskerrik asko zuen lanagatik, eta eskerrik asko ere bai startupak babesteagatik eta laguntzeagatik. Denon artean, jarraituko dugu aurrera egiten, eta indartsuak izaten jarraituko dugu. Hala, ekimen publiko pribatu honi indarra ematen jarraituko dugu. Eskerrik asko, Estibaliz. Eta jarraian, urrengo edizioaren kartela daukagu. Basque Open Innovation Platform. Eta hauze da, urrengo urterako identitatea. Azkenik, baina ez garrantzia gutxiago duelako, Arantxa Tapia daukagu garapen ekonomikorako sailburua. Eusko Jaurlaritzako sailburuak, itxiko du Bind 4.0 Open Innovation Showcase 2021, sailburu, Andrea, aurrera, ongi etorri guztioi eta eskerrik asko Open Innovation Showcase honetara etortzeagatik. Ziur nago, nola ez, Bind 4.0-ren gauzarik onenak ikusiko zenituztela neurri berritzaile guztiekin. Horiek guztiak proposatu dira eta eragin handia izan dute startupetan eta enpresetan. Guk, Eusko Jaurlaritzan eta Sprint badugu konpromisoa. Indartu behar ditugu enpresak, horiek direlako palanka Euskal Herriko eraldaketa sozialerako eta digitalerako. Eta nola ez, laguntza ematen diegu enpresa berriei eta ekipo berriei, ekintzaile berriei. Ahalik eta gehien aprobetsatzeko hiru trantzizioen abaguneak, energia eta klima, teknologia eta digitalizazioa eta osasunarreta. Hala, enpresa handiak eta startupak modu eraginkorra eta azkarra dira abagune horiek baliatzeko eta proiektu berriak txertatzeko. Aurten, garapen ekonomiko jasangarritasun eta ingurumen sailak ekintzailetza plana sortu du erakunde artean 2024-ko eta horrek bermatzen du 250.000 euroko inbertsioa gehi beste kopuru bat ekintzailetza prozesuaren fase guztietarako. Ekimenaren helburua da finkatzea eta sortzea ekosistema erakargarria, non kalitatezko enplegua sortuko den. Eta badaude plan desberdinak, helburua da 1000 proiektu baino gehiagotara heltzea orain eta 2024 artean. Eta oinarri teknologikoko 200 enpresa baino gehiago sortu nahi dira, baina horrez gain badauka helburu handizalea. Hala, burokrazia murriztu nahi da. Asko dagoelako negozioak sortzeko, enpresak sortzeko. Guk uste dugu lankidetza eraginkorragoa dagoela erakundeen eta plataforma berrien artean. Eta horrela, oztopo burokratikoak kenduko ditugu eta murriztuko da beharrezko denbora. Hala, horrela, aukera daukagu bermatzeko egituratutako ideia bat ez dela abandonatzen. Bind 4.0 plano horren parte da eta horrek indartzen du bere papera. Daukan papera berrikuntza irekiko plataforma bezala, plataforma publiko-pribatua orain esan den bezala eta Europako batzordeak esan duen bezala. Hala, Bind 4.0 aukera ematen du startupekin lan egiteko, baliabidea direlako horiek berrikuntzarako. Hala, ekimenak konektatzen du Euskal Industria, Euskal Herriko eta mundu osoko startupik onenekin. Horrela, proiektuak garatzen dira eta horiek benetako eragina dute azkenean. Hala, ekimen hau nazio mailakoa da, publiko-pribatua da, eta honetan erakunde publikoek eta enpresek startupekin egingo dute lan, eta
horrekin helburua da eraldaketa digitala bultzatzea. Gaur egun, 6. edizioari ekingo diogu. Eta espero dugu horrela jarraitu alizatea etorkizunera begira. Mundu maikiako startupik onenak implikatzen jarraitzeko desira dugu energia garbia, jasangarritasuna, osasun teknologiak eta bestelako gauza batzuk lortzeko. Horrelako enpresa bat bazarete, ziurtatu izena ematen duzuela urrengo ediziorako gure webgunean, www.bikoitzabain4.0.com. Onartuko dira eskaerak irailaren 10 arte zehazki. Eta bukatu baino lehen gustatuko litzaidake bideo bat erakustea parte hartzaileen iritziekin. Eskerrik asko guztioi, aurrera bideoa. Eskerrik asko, mar... Eskerrik asko sailburu anderea, Arantza Tapia, eskerrik asko. Hori da guztia Donostitik, Euskal Herritik. Hauze izan da guztia, Bind 4.0-ren 5. edizioa, Open Innovation Showcase 2021. Hauze da guztia, ez ahaztu networking foroa irekita egongo dela eta kontaktu zoragarriak egin ditzakezuela. Zu ere bai bazera kontaktu zoragarria eta badaude zu ezagutzeko irrikan dauden pertsona batzuk eta oso pozik gaude hemen zaudelako. Laster arte, agur Donostitik. Customers and businesses, we expect that they bring their enthusiasm, drive and passion to the Arteche project and that they find our support to make their innovative projects come true. BIM 4.0 allows to create value and unlock hidden potential in long-lasting relationships with startups. By its entrepreneurs and technology. When you undertake this journey, you need the best travel partner with you. Our expectancy with this program is to find the right digital partner for this journey. It's a great opportunity to build profitable partnerships and discover new business options. We have the expectations to find startups that allow us to implement aspects of Industry 4.0. The BIM program is a dream to work for my company on the cutting edge technology with the knowledge and support of a motivated startups. Thanks to the program, we are convinced that we will find the answers to our innovative challenge. It's an opportunity to access disruptive technologies that address its need to develop new products, processes or services that can improve the quality of healthcare and the patient experience.